Liburu hau da, azken batean, lehenengo hasi ginean pentsatzen, eztabaidarako olako testo txikitxo batzu hartzea, baina eztabaida zabaltzeko asmoarekin. Da, hildu ginen, lau hildu nagusietan, lehenengo gizartearen egitura, nun egituratzen dan gizarteat, zeintzu diren oinarriak horren inguruan azterketa bat etxeko. Bigarren gaurko egoera, gizartearen gaurko egoera desorrekatuta dagoela eta horrekin ze irten bide emun. Hirugarrena persona bezala, ia ber, ze baloretan oinarritutago, ze baloretan lan egiten duen. Eta laugarrena ekintza komunitarioak nola eragin leiken gizarte berri bat egin. Eta nagun batek esan zidan, hemen idea asko dare, idea asko, eta zergaitik ez da zuetzen liburu bat horrekin, laburtuta liburu bat atara. Eta lehenengo uste joan nintzen, azkenian komentzitu nien, da hasi nintzen, da hori nioan laburtu, eta nire ustez, honek hemen bintzen dien mezu honek, eztabaidagarria eta eztabaida derrigorrezkoa da gizarte berri honetan. Eta honen helburua da, persona jarri, gure gizartearen zentro bezala, oinarri bezala, eta horren inguruan bideratu bai ekonomia, bai politika, personaren inguruan da baita komunitate bera bai. Zer da komunitatea? Hori erabaki. Hori planteatzen dut horreko dekalogo bat, dekalogo komunitario. Komunitatea nola oinarrituko litzaken dekala 10 printzipioetan. Hori da lehenengo. Espaldi badago kontzientziari gizartean ez da aldatuko. Egoera geldi honetan, espaldi badago hartzen horreko kontzientzia hori aldatu. Eta horrek eskatzen du, azaldu eta politika kontzientzia aldatu. Eta gainera, ekintza komunitaria baldin badago bat, Mondragon Unibertsitate bera da. Gizarte komunitarioa sortzea, laguntzea sortzen, bere hartaz nagusi bezala hartuko baleuke, horrek asko lagunduko luke, Mondragon Unibertsitate bultzaka emungo lezkiolako ekintza berri honi.